Hondakinen prebentziorako Europako astearen baitan, Gipuzkoako Foru Aldundiak 0 zabor sariak banatu ditu. Ibarrako Uzturpe ikastola izan da sarituetako bat, konpostajean eredugarri izateagatik. Sariak Gipuzkoako Aldundiaren egoitzan jaso zuten ikastolako ordezkariek. Egia da, gaurko eguneko egoera dela eta horrelako sari bat jasotzea, segulako poza ematen duela, ezta. Bueno, ikastolak bai bere eginkizunetan edo zereginetan beti oso importante izan dela ingurumenaren zaintza, ez da, beti buruan eduki du. Horregatik ja 2002 urte inguruan edo hasi ginen gai inguru honen lehenengo urratsak ematen, eta gero ja Agenda 21 proiektuan sartu ginen, talde bat osatu eta lanean hasi. Ikastola ez dela Agenda 21 sartu ginen 2004an, eta egia da 2004etik honek ekintza asko indiala, baina hola aipagarrienak eta guk garrantzi handia ematen zaiena eta umeak oso kontzientziatuta daudenak aipatzekotan, aipatuko genuke oinez ikastolara proiektua, baratza jarri genunen, jarri genitun konpostagailuak, hasieran batekin hasi ginen, baina jangelakoa gelatan sortzen dana gutxi zen eta lehen urten ja 3 geneuzkan eta 3ak martxan ditugu. Gero beste aldetikan zaborren sailkapena, orain dela urte asko hasi ginen ja egiten, eta gaur egun 4 ontzi ezberdin ditugu gelatan sailkatuta. Eta hortaz gain, duela 3 urte, Ibarrako udalarekin elkarlanean, hasi ginen Ibarrako herria gabonetan apaintzeko etala, hainbeste argi eta erabili beharrean, ikastolako umeek egindako material berrerabiliekin apaingarrik egiten, eta egia da proiektu oso polita dela, eta nik uste zabaltzen nahi da proiektu bat, eta hortan buru belar.